Cuba Información. No me digan más mentiroso, no me digan más. Albistea ez da izan Kubako biztanleriaren 187ek herrialdeko konstituzioaren alde bozkatu zuela. Ez da izan, alaber, aurretik munduan parekorik gabeko esperientzian 8 milioi lagunek baino gehiagok guztira 11,2 milioi dira, 133.000 asanbladatan testuaren gainean eztabaidatu eta aldatu egin zutela. Albistea izan da, The Washington Post kasetaren editorialean irakur daitekenez, ez bozkatu zuten boto emaien 100%. Hautesleen 115 etzean geratu ziren, eta horiek eta ez bozkatu zutenak ez ziren izan ezohiko oposizio erakusgarria zioen, bestetik The New York Times egunkariak. Deutsche Welle Davideak berriz, baiezkoaren aldeko sekulako garaipen garratza bihurtu zuen uarteko gobernuarentzat. Komunikabide alemaniarrak gehiago ere esan zuen. Ez bozkatu zuten 700.000 lagunak, ez dira kopuruari dagokionez alderdi komunistako militanteak baino gehiago. Alderaketa absurdo eta manipulatzailea, Kubako alderdi komunistarako afiliazioa selektiboa baita, eta ereduzko herritar direla frogatzen dutenei besterik ez zaie onartzen. Hortaz, ez da masa militantzia. Beste mezu bat ustezko iruzurrarena izan zen. Hainbat edabidek zabalduriko bideo batean, ez profesional batek egina bera, pertsona bat ageri zen hautetsontzi batean bitxartel sartzen. Ez da jakina non eta noiz grabatu zen, ez da erreferendumaren egunean bertan izan ote zen ere. Alabaina, balio izan zuen OEA-ren idazkari nagusiak iruzurtzat jotzeko eta iragartzeko ezuela aitortuko Kubako konstituzioa. Beste alde batetik, Joan Izantzez blogariak kontatu zuen hautesleku batera joan zela boto zenbaketa egitera eta halako batean agertu zela gazte bat gutun zuri batekin, non txartel batzuk zekartzan antza. Dokumentuen jatorriaz galdetu nuenean, pertsona batek esan zidan okerreko galdera egin nuela zioen. Frogarik ez, ezerrez, baina horrela, iruzurra egon zelako iradokizuna nazioarteko hainbat komunikabidetara heldu zen. Onarturiko testu konstituzionalaren edukiare manipulaziorako erabili zen. BBC-ren atariak areagotu egin zuen beste behin sexu bereko pertsonen arteko ezkontzaren inguruko nahastea. Eliza evangelikoen kontrako kanpaina handiaren ostean gobernuak erabaki zuen eskubide hau konstituziotik kanpo ustea, irakurri genuen. Gezur, biribila. Onarturiko testuak ez du kanpoan utzi eskubide hau, eta eztabaidara eramandako lehenengo testuan ez zegoen sexu bereko pertsonen arteko ezkontza. Gai horren gainean, iragarri den moduan, beste herri eztabaida bat egingo da, bi urteren buruan, familia kode berria onartzeko prozesuaren baitan. Edabide batzuk ausartu ere egin ziren erreferendumaren aurreko prozesu parte hartzaile masiboa zalantzan jartzera. The New York Times egunkariaren arabera, gobernuak herri galdeketak egin zituen herrialde osoan eta herritarrak proposamenak aurkeztera gonbidatu zituen. Aldiz, iradokizun jakin batzuei musi egin zien. Ondorioa garbia da. Kuba diktadura bat da. Izan ere, bertako gobernuak, konstituzioaren hasierako testuaren artikuluen 160 aldatu eta herritarrek proposaturiko 760 moldaketa jaso bazituen ere, musin egin zielako haien iradokizun jakin batzuei. Ez demokrazietan bezala, non konstituzioak adituek idazten dituzten, beste aditu batzuei galdetuta, edabidek biztanleria biken informatuta dutelarik Kubako erregimenean pairatzen den askatasunik eta parte hartze demokratikorik ezaren gainean. Thank you.